eta gazteak gogoan izan ditugu, beraien kontzientziazioa eta laguntza ezinbestekoa delako gaitz honekin amaitzeko. Gaur, beraiekin hitz egin dugu, egun honetan aldarrikatzen dugunarekin bat datozen jakiteko. Etxean gurasoei kontatzen ez dizkieten gaiei buruz hitz egiten eroso aritu dira Lauaxeta ikastolako 16 eta 17 urteko ikasle hauek. Nik ez dut kontatzen ia ezer etxean, eta bai lagunei, lagunek badakite ia guztia. Sexuaz gurasoekin hitz egitea zaila egiten zaie orokorrean. Gurasoekin niri oso zaila egiten zaitu behar egiten dalako tabu bat, eta ez daue lagunen artean dauen konfiantza berdina. A mí me hace pensar cuando veo a las hijas que le cuentan todo a sus madres y así, digo, joder, ojalá. Lagun artean aurkitzen dute horretarako espaziorik seguruena. Nik adibidez mutilekin ere hitz egin dezaket honi buruz. Azkenean ez da gai bat bakarrik hitz egiteko neskekin berdina. Pornoa da urtengo kanpainaren ardatz nagusietakoa. Mutila bai azten da jartzen oso violento, jartzen da oso dominante, eta neska jarri behar da, sumisa. Agiza, umile gaztetatik, pornotik edo ikasten da bie, eta igual hori ez da ona. Azken finen pornoa fikzioa da. Hainbat ikastetxeetan gertatu den bezala, eurek ere txatetan sartu dituzte baimenik gabe. Igual a mí en un mes me metieron en 5, en 6. De hecho, hace 2 semanas me metieron en uno, que yo me quedé, ¿qué es esto? Me salí, no había nada escrito, pero vete a tasar lo que luego puede generar ese grupo. Gazteak dira, baina dagoeneko badakite mikromachismoak detektatzen. Y yo sí que es verdad que detecto los micromachismos más fácil, porque al final me he informado mucho, porque yo he vivido también esa situación. Inoiz indarkeria pairatuko balute, baina ez dute argi salatzera ausartuko liratekeen. Adibidez, nik uste dut izango bazan violentzia fisikoa edo horrelakoa, bai izango nintzela gai salatzeko, baina izango bazin psikologika edo hori kontrola edo hori nik uste dut ez batez ere hori pertsona hori maite duzulako eta ez zarelako konturatzen benetan hori bizitzen ari zarela. Adimen artifizialaren erabilera okerrak beldur eta ondorio berriak ekarri dizkie emakumeei. Pues preocupadas porque nos vayan a poner nuestra cara en un cuerpo desnudo y para utilizarnos para el porno. Tenemos como otra razón más para tener miedo, aparte de ir solas por la calle, aparte de que nos pase cualquier cosa, tenemos además lo relacionado con las redes sociales y la inteligencia artificial. Gauari dioten beldurra da gehienek aipatzen dituztenetako bat. Y más como andando así, mirando a la gente, igual si va uno detrás tuyo, tienes miedo de que te vaya a hacer algo. Nau askar ibiltzen, eta igual parece otra cosa, pero ni se tocan las saleketas naturales, ni se veo que en adelante acelera el ritmo, pues pasa con las beste acelerar o jugar con las tiro. Lagun artean, beldur eta kezkei buruz hitz egiteak on egiten die.